Literaturaren historioan klasikorik bada, hori William Shakespearen Hamlet dugu. Danimarkako printzearen tragedia entzutetsua ez dago garbi ze urtetan idatzi zen, 16. mendearen ondarrean edo 17. amaieran izan zela uste dute ikerlariek. Hala ere, duela 4 mende baina gehiago idatzi izan bazen ere, oraindik aski irakurri eta taularatua den obra dugu. Horixe baita klasikoen ezaugarri nagusia. Denboraren igarotzeak zimurrik eragiten ez dietela. Oraindik ere presentekoak diruditela. Obrak, besteak beste, mendekuaz dihardu. Erregea hildu Klaudio anaiak, eta Hamlet printzearen egitekoa nolabait, mendeku hartzea da. Horixe eskatuko dio hain zuzen obraren lehenengo ekitaldi famatuan azalduko den aitaren espektroak. Gurean, Hamlet, 1949an euskaratu zen lehenengo aldiz. Bingen Amezagaren itzulpenean. 2002an beste itzulpen bat ekarri zuen literatura unibertsala saiak, Juan Gartziaren eskutik. To be or not to be? That is the question. Bueno, Hamleten garrantzia ez dakit, ez dut nik justifikatu behar. Edo jendea izan da, jende guztia edo gehiena seko tontoa da, edo bestela arrazoiren bat egongo da. Batzuk pentsatuko dute Shakespearen izenangatik edo hurbiltzen dela jendea eta halako erreberentzia batengatik edo, baina bueno, ez da halakorik, noski jendea ez da tontoa eta elitzake bere gustuaren kontra arituko hori irakurtzen eta behin da berriro bertsioak egiten, ze bakoitzean bertsio bakoitzak ematen dio beste ikutu bat edo. Stale, flat. Eta bueno, Borgesek esaten zuen moduan, Shakespeare zala gizon guztiak izandako gizona. Don Quijote eta horiek bezala, personajea bera, Hamlet bera, bestetan ez bezala, bestetan obrak dira. Baina Hamlet ja personaia bada obratik kanpo ere. Osea, kulturan Hamlet hori, zalantza hamletianoak ditut, horako esaten ditugu, Hamlet hor dago, osea, gure arteko zera bada, ezta? Bere buruarekin hitz egiten zuen, bere zalantzak argitu nahian, bere barruko antzerki bat egiten zuen, eta badirudi denok neurri batean edo bestean barruan dugun elkarrizketa behar hori ondo islatzen duela. And sister, as the winds give benefit and convoy as assistant, do not sleep, but let me hear from you. Do you doubt that? Batetik dago errege denaren, momentu horretan Klaudio erregearen diskursoa, oraingo politikoen antzekoa, baina garai hartako erregistro askoz dotoreago horretan, eta beste muturrean daude, ez dakit, baserritar arlote moduko batzuk beste muturrean, eta beste kasu batzuetan nahastu egiten dira bi erregistroak. Ikaragarri aberatsa da alde hortatik, eta orduan erregistro bakoitza bere tonotxoa eskatzen du, eta kolore hori bilatu behar da itzulpenean. Gero bestetik, bertsoen kontua dago. Dena ez, esati batzuk prosan daude, baina beste gehiena daude bertso zurian, esaten den, arrimari gabeko pentametro janbiko edo hortan. Hori ez dut mantendu, exigentzia ikaragarria litzake, eta nik uste lirikan edo garrantzia handiagoa duela, baina hemen ez hainbeste. Hala ere, horiek ez ditut egin olako prosaiko batean, baizik pixka parlamentuela deklamatzeko edo errezitatzeko moduko tiradetan. Pixkat nik uste behar duela, azkenean jauregiko zera da, eta bertsoa ez da, baina badu puntu solemne edo hori. Hori oro har, gero, itzulpen guztiek interpretatu behar dutenez, batzutan argitu egiten dituzte gauzak, eta literaturan eta honelako gauzetan arriskutsua da gehiegi argitzea edo interpretazio bat gehiegi markatzea. Orduan, pixkat oreka hori ere. Osea, zehazki jasotzea handagoena eta ez iztea interpretazioa. Lana eginda bai, baina nolako presentzia du egun Shakespearek gurean? Bai, badirudiela azkenian, pixka kostata, sartzen nahi dela Shakespeare gure kulturatxo honetan, eta bazen garaia, ezta?
Izatez badaude, itzulita daude, Shakespearen antzerki lan guztiak itzulita daude aspaldi. Beditalarreko etxeak egin zituen arratieraz. Eta guain laizter aterako dira soneto guztiak iruzkinekin, irudiekin, batzuk musikatuak, beste batzuk kantatuak. Mikel Laboa katedraren bultzadaz, nahiko aurreratuta daukagu proiektua. Eta ilusio handia egiten dian proiektua. Pixkat aurrerakin bat edo seguru asko emango dugu abenduaren 19an ustet izango dela liburuaren eguna. Eta han prestatzen ari gara zerbait pixkat geroz liburuan eta liburu eta diskoa izango den horretan zer aterako den. Berriki estreinatu da bada lehen euskarazko bertsioa Arte Drama, Le Petit Théâtre du Pen eta Déjà Vu konpainien elkarlanari esker. Simon Fuchsen zuzendaritzapean. Errautsak muntaiaren arrakastaren ondoren duela ia urtebete hasi ziren 3 taldeak obra berriaren prestaketa lanetan. Hamlet hau baina, originalaren adaptazio aski librea da. Hamlet errespetatuz, Shakespeare errespetatuz, istorioaren berrirakurketa bat egiten dutela dio zuzendariak. Hamlet gaurkotu bat aurkezten digute beraz, gaurkotasun posibleen arteko bat alegia. Gero bagenekien egin behar genuela beste antzerki bat, eta bagenekien ez genuela egin behar errautsak 2. Eta orduan, aipatu da, momentu batean, batak aipatzen dut, zertarako ez Hamlet. Eta hasi gira berriz irakurtzen. Denak ezagutzen genuen, irakurri dugu, ikusi dugu, nik 4 edo 5 aldiz ikusi dut ezberdinak, eta irakurtzerakoan, hasten gira esaten, itxoin. Gauza honek, testu honek, badu zer esan gure herriarekiko. Zeren guk egiten dugu antzerkia, ez gaur egun munduan, egiten dugu gaur egun Euskal Herrian. Eta beraz, horretarako nahi genuen egin zerbait aski zehatza, zuzena, eta Hamletek kontatzen du guretzat azken finean gaur egungo egoera bat. Nor da bilor! Ikegan, nor da bilor! Jainkoak guarda gure errege! Shakespeareak montatu du Hamlet, idatzi duena Hamlet, pasatzen da Danimarkan. Nire ustez, Shakespeareak ez du sekulan ikusi Danimarka, bere bizitzak guztian, eta Danimarkaz mintzatzen delarik, mintzatzen da bere herriaz Inglaterran, eta krisia hondian zen gari hortan Inglaterra, filosofikoki, ekonomikoki, politikoki eta artistikoki ere bai, eta zerbait esaten du antzerki horrek hortaz. Eta azken finean, gaur egun bada, bai, hemen krisia bat, ekonomikoa, politikoa, artistikoa, filosofikoa, eta azken finean gauza gutxi da adaptatzea gaur egungo egoerara. Angoiko maitea, intxaur txikienean ere aize eta gustura nengoke, ez palitz, gauetan agertzen zaitan mamu hori. Ez dugu asmatu guk testua hona zela, jakin da aspaldi hontan, garai guziak pasatzen zitula antzerki horrek ezaguna da, eta herri askotan muntatua da, hori uste dut obra montatuena dela. Ezagunena, zeurraze, eta ez da ezertarako, zeren gauza gutxi behar dira gure herriaz, zein izanik ere, Ego Korea edo Euskal Herria hitz egiteko. Eta oso argi da, egoera hasi da, gerla pasatu da, Hamlet hasten da, gerla pasatu da, eta fitesko etorriko da berriz. Eta entzuten da hor gerla inguruan, zoin herri ez da egola hortan egon. Aipatzen du kriston krisi ekonomikoa, familiaren krisia aipatzen du, zeren Shakespeareak greziarrak bezala, egiten zuten bezala, familia eta politika bat da. Zeren erregeak dira, erreginak eta hori. Beraz, aipatzen ditu bai, poderearen inguruan, filosofiaren inguruan, gai haundi eta potolo batzu, baina baita ere noski nola bizi naiz nire amarekin, nire aitarekin, nire neskan lagunarekin, nire lagunekin, eta hainbat gauza direnak horiek gara ikusitan gauza oso komplikatuak dira, eta komplikatuak. Ez dira komplikatuak, erronkaz beteta dira. Eta horiek eramaitea, ez dut uste Hamlet obra komplikatua dela. Aipatzen dugunean, askotan heldu ziren bi hitzak ziren argitasuna eta arintasuna. Ez da antzerki astun bat, iluna, komplexua. Funtsezko galerak oso simplea dira.
zer da justizia, zer da justizia egin, da ni egintzera pasatzea, edo ustea justizia podere baten esku, eta badakigularik podere hori ez dela gehiago funtzionatzen. Nola egin utzitako nire arbasoek edo nire burasoek utzitako munduarekin. Belaunaldi bakoitzak baitugu bai gure pisuak zamak eta dagoen pisua handiena da belaunaldi bakoitzak uzten du ondokoari makur bat. Eta belaunaldi bakoitzak behar ditu makur horiek zuzendu. Nire aita txirena izan da gerla egitea, nire aita hemen iparaldean Frantzian izan da egitea 78ko iraultza, hemen izan da frankismotik ateratzea, eta gurea da azken finean krisiatik ateratzea. Nola egiten da hori ez dakit. Pisua da, bai, oso pisua da. Eta zer egin behar da, ekintzera pasatu, zer esan nahi du ekintzera pasatu. Justizia egin, zer nahi du. Hor, momentuan dagoen justizia. Konbeni zaigu, ez dakitzomat langile kanporatzea lantegi batetik, hola, eta hori normala da, justizietzat jotzen da. Hori ongi zaigu, horan zeiten dut, nik pasatzen nahi zekintzara, hori dira Hamleten galderak. Lengo beraduk, errege zentuaren antzekoa guztiz. Itzegi Horazio, igizon jantzia izeta! Ez alda erregearen antzekoa, begira Horazio! Niretzat gai importantena kasik antzerkiotan da gezurra. Horrekin hasten antzerkia, gezur batekin, eta zomat demora iraun dezakegu gezur baten inguruan. Soinurik! Hitzik egiteko gauza balin bazara, hitzek idazu! Etxemen ditugu liburuak, Hamleten inguruan diren teoriak aipatzen dituzenak soilik. Hamlet aipatu da bere. Eta esaten, emakume bat dela, Hamlet. Eta bere aita hildela, zeren garai hortan, etzen pozoini batzu, ezaguna da historio hori bere aita hildaz eta ezagin dute pozoin bat belarrian. Etzen olako pozoinik. Shakespeareak asmatu du hori, eta horren esaten berba metafora bat dela. Eta belarretik sartu dena zer da, hitza. Esaten nuen bera esan difamatu hori, hitzak, words. Eta hori da giltza bat ere, zein da hitza. Hemengoa da Hamlet, ateratzen naiz kalera edo ostatura, eta ikusten dut Hamlet hau da, Ofelia hau ezagutzen dut nire lehengusua da. Gertrudis edo Claudio edo Polonio, ezagutzen dut nire aitamen herrian badira olakoak. Oso evidentea izan behar da horiek ezagutzen dituztela, eta horiek obra hori beren ganatzea. Benetan gauza harrigarria da nola historian gehien taularatu den antzerkia ez den orain arte sekula euskaraz taularatu, ez behintzat konpainia profesional edo profesional antzeko baten eskutik. Ez dirudi bada gurean Hamletek aparteko itzalik eragin duenik. Guretzat oso importante da muntatzea Hamlet edo Antion Lukuren teksto bat edo Gabriel Aristiren bat, garantzia berdina da. Gero Hamlet behin bakarrik muntatua izan da horrein arte, egan nahi du, badugula lan asko, hori normaltzat jotzeko. Bai, 4-5 Hamlet muntatuak izango direnean, edo 6, eta konparatzen alko direnean, bai, Nikolek, uste dut, orduan bai, zerbait pasatua izango da antzerki mailan, zen euskal antzerkiaren egoera pixkat kenkalarrian da, ekonomikoki. Bada, bizi bat, gero eman barzaio hori garatzeko ahalmena eta posibilitatea, eta hori strukturalki behar da pentsatu politika kultural sendo bat, eta hori badugu bidea. To be or not to be? That is the question.